izena izenak, jaiotze data, urtea eta jaiotze osoa. Irati Aranguren, 2007ko abenduak 8 jaio nintzen eta Usurbien jaio nintzen. Kotoa? Zubi aurrenea kalian. Nola ikusten duzu gaur egun emakumeen kirula? Bueno, ikustea, pixkanaka gora iten nahi dela, gauzak pixkanaka aldatzen nahi dira. Oraindik gauza asko daudela aldatzeko, baina pixkanaka bai mutiena berdintzen dijoala eta gero ez da jende gehiago ikustela nesken kirolai animatzen. Zergatik uste ez dela goraka hori emakumeen kirula? Bai kanpotikan jendiak lan bat indulako aurrea bultzatzeko eta baita neska gehiago edo jende gehiago animatu alako parte hartzea. Txirrendularitzen ere aldaketa hori ikusi zuen, txikilatik eragazko kompetitzen, orain erkori gehiago azkaztu, ez? Ikustea gero ez da pelotoi, talde handigoa gehala karreretan, hasieran igual ikuste zen nahiko talde txikia ginala, eta baina ikustea batez kategori txikigotan ja behitik hasita talde asko ze handigoak sortzen nahi diala. Aldaketarik ikusten duzu, emakumezkoen txirrendularitzen eta gizonezkoen txirrendularitzen hau da, premien aldetik, gure kategorien behintzat premio aldetik taola ez bai distantzia aldetikan, bai behindikan diferentzi dexente da hola. Baina bestela nik orokorrian nahiko berdintxu ikuste, baliabideak eta antzekoak izan diala. Eta arazorik eduki duzu emakume kirolaria izatetik hau da, karrearen batean iraina jaso dituzu, edo komentarioak lekuz kanpo, edo... Nik, nire aldetik behintzatez, nik beti bai familia aldetik eta inguruko aldetikan laguntza handia jasoet, orduan zailtasunik ez dut eduki alde hortan, eta bai taldian aldetik eta bai neskekin kompetiziotan eta mutien kompetiziotan ez dut inoiz arazoik eduki. Orain denboraldia bukatzean dagoela. Bai. Zer nago duzu denboraldia? Egia esan uste baino asko ze hobeto. Espero nuna baino garaipen gehiago lortu ditut, eta egia esan balorazio oso positiboa temporada guztiana. Denboraldian zehar, zenbat Kopa Espainiera bat duzu? Zenbat karreretan parte hartzen duzu? Normalian ia kasi astebururo karrera bat ola. Gero teia igual aste santutan ola hor pixkat karrera batzuk faiatu nitula pixkat gehiago deskansatzeko, baina bestela ia astebururo bat bi normalen eoteia. Eta zer esan izena Espainiako Kopa irabaztea? Netzako lan handi baten emaitza ez. Temporada hasieran taldiak nigan konfiatu zuen nekin disputatzeko Kopa Espainia, eta lehenengo momentutik eukinun behaien laguntza karrera guztietan, bai direktoren aldetik baita taldekiden aldetik bai, eta netzako azkenean hainbeste entrenatzezu objektibo horiek lortzeko azkenean netzako gizon poza. Nola funtzionatzen Espainiako Kopa? Zaizuma karrera, denek puntuazioa da, aurten ustez 7 karrera izan diala hola, eta horietan itezun postuen arabera puntu batzuk lortzen zoaz, eta gero horiekin general bat bezala egitea puntu gehien dazkanak Kopako azkeneko karreran Kopa Espainia irabazteu. Eta aurreko urtean egon zian arazoak Gipuzkoan nilariala motorzaleekin, azkenean karreretan egon zian motorzaleekin eta aurten nabaritu duzu eragina eukidu horrek edo izan zuen lasterketa? Aurten ez, bai dakit, pretemporada ingurun, uste ontzala, baina ez, gero ja temporada hasteako uste arazoa konponduta zehola eta temporadan zehar behintzat alde hortatik ez dut arazoik eduki. Zer esango zenioke txirrendularia izan nahi neskatxo bat? Animatzeko, ez eukitzeko beldurrikan. Hasian igual nahi bezala, nahi anaiak animatu zian, igual animo falta zaizula
apuntatzeko, baina behin ni hasi nintzanean ja gustua hartu nion, eta gero ja azkenean inguruko jendia ezautu zunean ebai bizikletan ibiltzala ja gogoi eta izuk eintzen ja, eta beldurrik ez eukitzeko, animatzeko, eta azkenean disfrutatzeko kirol bat dela, eta gero ja pixkanaka hobetzen jute zehala. Aipatu ez du disfrutatzeko kirol bat dela, txirrindularitzan edo komentatzen askotan sufrimendua disfrutatzearekin batea, egia da hori txirrindulari bezala. Bai. A ber, egia da, asko sufritzen kirol bat dela, batez igual negu partian entrenamendu gogoragoak itealako, hemen behintzat eguraldi aldetikan, eta gero entrenamendu gazenean gogorrak izateiala, luziak edo intentsuak dialako, baina aldi berian gustatze bazaizu ni behintzat asko disfrutatze baita ere. Eta entrenamenduak eto da? Grupeta daukazu, zubieko grupeta daukazu, edo nola dituzera entrenatzeko? Ez, ni normalen orokorren beti bakarrik entrenatze, tarteka igual nekin bizikletan, nekin konpetitzeuenekin edo nire anaiakin atatzen naizela, o ezagunen batekin, baina orokorren gehienetan bakarrikan. Eta gehien errepikatzen duzu ruta entrenatzen? Hemendikan kostaldea. Kostaldea, eta hor, gero ja Zumaialdea, Getarialdea, normalen beti kosta.